Elkarrizketan, Joseba Sarrionandia eta Oiane Amantegi. Oiane, Kaio Hueson ubikatu duzu bigarren novela hau. Florida eta Kuba artean, Mexikoko golfoko urak Atlantikoarekin batzen diren lekuan, ezta? Eta aurreko novela, Estatu Batuetako hegoaldean ipini zenuen. Eta zergatik Zorrontzatik hain urrin? Ibaiatzeko ipuine egie da, urrun zegoela Zorrontzatik. Eta Kaio Hueso ez da bigarren partea, ez da... Baina, bada nola baitolan segida. Bazen Ibaiatzeko ipuinean zintzilik edo gelditu ziren ideia batzuetatik tiraka egindako bidea uste dut, ez? Eta orduan hango atal batzuk edo hango gauza batzuk kontatu gabe gelditu zirenak edo nola baitez. Eta orduan han gelditu zen, ez? Eta han gelditu zen eta han behar, Ibaiatzeko ipuina kontatzeko behar nuen atmosfera hori ere, azkenean Kaio Hueso kontatzeko ere nik uste dut atmosfera tropikal hori edo behar nuela, ez? Eta aldi berean ere, suposatzen dut, distantzia horrek igual, bai Ibaiatzeko ipuinan eta bai hemen, bai Kaio Hueson, ahalbidetzen didala, imaginazio ariketa egitea igual errazago edo, ez? Distantzia horretatik. Beste zailtasun batzuk planteatzen dituen bitartean, beste erraztasun batzuk ere ematen dizkidala, ez? Imaginatzeko edo urruntzeko, ez? Ez dakit nola baita emozionalki edo, emozionalki ere, baina hor hartzeko distantziatzeko bat, ez? Eta personajeetan, otarrainak aipatzen dira askotan, ez? Narradorea otarrain zalea da, otarrainak harrapatzetik bizi da, musika festivala otarrainaren sasoiaren hasieran planteatzen da, artropodoa da otarraina, ez da? Ezurdura, azal moduan daukan animalia, ez da? Eta ni personajeak ere estilo horretakoak iruditu zaizkit, jende inkomunikata, ez hain komunikatua, pixkatin komunikazio gutxikoa, da mundua borborka barruan, ez da, eta jende bakartearen sensazioa. Bai, nik uste, igual hasieran zainbeste, baina bukaeran bai daukatelan nik uste, nik hasieran uste nien, baino antza handiagoa bi personajeek, ez? Ez narratzaileak, baina bai beste bi personaje horiek, ez? Oso antzekoak direla, nahiz eta bakoitza bere oskoletik ibili, ez? Azkenean bakoitza bere oskoletik dabilena, nahiz eta oskol horiek oso diferente agertzen diren, ez? Edo oso diferente erakusten dizkioten batak besteari, ez? Orduan, bai, niretzat ere sorpresa izan zen deskubritzea bi personaje horiek oso antzekoak zirela gauza askotan, ez? Nik idatzi, hasi nintzenean idazten oso diferenteak ziren, ez? Baina gero konturatu naiz, oso artropodoak direla biak, ez? Oso azal gogorra daukaten labiak eta barrutik oso bigunak direla, ez? Eta bai, igual oso simil evidentea da, ez? Baina egia da, sinpletasun horretan otarrainekin oso erraza dela antzekotasun hori ezartzea, ez? Eta oso kuriosoa da hori, ez? Otarrainei gertatzen zaiena, ez? Azkenean, zuk dinosuna, ez? Kanpoko eskeleto hori, ez? Hasita hasi, ez? Hasita hasi egiten dira, eta mudatu egin behar dute eskeleto hori hasten jarraitzeko. Horregatik ez balitz, etengabe hasiko lirateke eta etengabe, biziko lirateke sekula sekulorum, ez? Eta horrela da, ez? Eta nola hori muda bakoitzean, ez? Mudatzen diren bakoitzean usten dioten izateari ordura arte izan direna eta beste zerbait bilakatzen diren, ez?
Eta muda egiten duten bakoitzero ere ze zaurgarri diren, ez? Zentzu horretan. Bai. Eta hori gertatzen zaie beraiei, ez? Otarrainei, ez? Bai. Da hor badago energia bat desirarena, maitasunena, sentimendola konfuso bat, da Caio Buso ezaguna da literatuaren historia bat Tennessee Williamsek hortxe Lakontxo hotelean Caio Buson idatzi zuelako obra pelikula famatu izan zen Desira deitzen den tranbia. Eta Desira, nire ustez titulo oso berezia da, Desira izeneko tranbia, hori tresna mekaniko bat eta Desira batzen ditu, eta badago zure novelan, hori Desira bat hor energia fuerte bat moduan mugitzen dana, ezta? Hor tren bat bezala personajen artean eta hor islaren punta batetik bestera, ez? Bai, eta pizka deskarrilatu egiten duena. Bai, hombre, ez da Tennessee Williamsena bezain igual dramatikoa, ez? Baina, bai, Desirarena bazen igual hasieratik liburuan zegoen zerbait, ez? Eta hori, Desira hori askotan eskapatu egiten dena kontrolpetik. Bueno, bai, ez kontrolpetik eskapatu egiten zaiguna, ez? Edo irrazionalidade puntu hori daukana, ez? Eta hori da, igual, transmititu nahi nuena, ez? Nola batzuetan, tranbia hori pasatzen den, eta hori da, ez? Kontrol eza, ez? Batez ere igual, personaje maskulinoan adierazten dena, ez? Suposatzen dut femeninoan baino gehiago. Femeninoan suposatzen dut gehiago dagoela eustea, ez? Edo eustea, ez? Eta bestean, eta gizona gehiago da igual borbor egiten duena, edo, ez? Baina bai, nik hori pasioaz, ez dakit pasioaren inguruko hausnarketa, baina bada pasioari buruz hitz egin nahi zuen liburu bat, ez? Eta askotan, hori nola txotxongile batzuen antzera ibiltzen garen batzuetan, ez? Oso irrazional, ez? Eta gero batez ere, pasiotik harago ere, ez? Pasio horrek hori gerta dadinez, ze kombinazio estraño gertatu behar den, horrelako zerbait gertatu elizateko bi personaren artean, ez? Mila milioika kombinazio artean hor derrepente gertatzen da, ez? Egotea tokatzea, Caio Buson tokatzea, ez? Eta momentu jakin batean eta une jakin batean persona batekin horrelako zerbait izateko aurrez sortu behar den kasuistika edo horrez gainez, hori ere ze efimeroa den edo nola gertatzen den eta oso efimeroa da, ez? Eta gero, behin hori gertatzen denean, edo horrelako zerbait gertatzen denean, ez? Era berean, ze erreza den desenkontrua egitea, ez? Osea, ze erreza den norbait topatu, ez? Norbaitekin topo egin duzula pentsatu eta aldi berean, osea, ezin inoiz topo egitea persona horrekin, ez? Eta nik uste dut azkenean gehiago dela hori, pasioarena berena baino ez. Egia da gero pasioak kontatzerakoan liburuan hainbeste, pisu hartzen duela eta kontaketa batzuetan horri buruz dela, ez? Hori bada ere nolabaiteko pultsua liburuarena, ez? Baina gero pasio hori gertatzeko kasuistika guzti horien artean ere, behin gertatzen denean, zerraza den, ez? Beste pertsonekin ezin komunikatzea, ez? Edo itxaurrean zuk esaten duzun bezala, isolatuta bizi gareneko sentsazio hori, ez? Baina gero garela kaioak lotuta den bezala, ez? Besteak behar dituguna, baina ze zaila den batzuetan besteak topatu ahal izatea, ez? Eta uste dut azkenean hori dela, pasioa dela, eta gero pasioaren ezintasunak edo bakoitzak nondik heltzen dion, eta gero horrek usten dituen lorratzak edo, ez? Nire arraro egin zait novela honetan, konparatuta Ibai Ertzeko ipuinekin, han
Heriotzaz, edo heriotza da gai nagusia behar bada, eta ume begiz begiratzen zaio heriotzari. Hemen ostera, maitasuna da hor da bilen desira, maitasuna, edo paseo dena hor dago, hori da gaia edo jendearen arteko materia, eta zar begiz. Nire impresioa da zarraren begi, otarrain zalea bintzat, zarra imaginatu dut, eta personaiak ere, bueltan dabiltzan personaiak iruditu zizkit, ez da. Eta zarraren ikuspegi hau zuk apropos egin duzu? Adibidez aurreko liburuan oso argi neukan bai begirada eta bai ahotsa umearenak zirela, ez? Eta bai zela heriotza argi eta garbi, edo dolua, ez? Umearen ikuspuntutik kontatuta. Eta hemen, berriz, kostatu egin zait, pentsatzen nuena baino gehiago, historia nork kontatu behar zuen erabakitzea, edo, ez? Hor bazeudelako ahots diferenteak, ez? Eta hori izan da igual liburu honetan erronka handiena, uste dut, ez? Eta eszenarioa eraikitzen ari nintzenean ere, ez? Bazegoen horrelako musika ere badago, ez? Badago portu bat, badago oso eszenario jakina da, ez? Bestea dena, igual, Ibai Ertzegi Ipuinan lausoagoa zen, igual hemen konkretuagoa da, ez, edo kaleak daude, ikusten duzu nolakoa da, edo nolakoa izan daitekeen, ez, imaginatzen errazagoa da. Eta orduan hor, hasieratik zegoen ere idazten hasi nintzenetik kapitainaren personaje hori, ez. Eta ez dakit, automatikoa den kapitaina pentsatzea, nik ja kapitaina zarra dela esaten dut, ez, nik nire buruan kapitaina zaharra da. Egia da nire buruan personajeak gazteagoak ere badirela, ez dakit, baina ez dago definituta ere, ez. Orduan, erabaki nuenean ja azkenerako ahotsak ezingo nituela bateratu nahi nuen bezala, edo ez, erabaki nuen azkenan narratzailea finko gelditzea eta puntu jakin batean gelditzea eta bera izatea dena ikusten zuena, eta dena ikusten du, momentu batzuetan ikusi behar dituenak ere, berak ikusten ditu, ez? Ez luke horregon behar igual, ez? Baina hor dago. Eta orduan, bai, aukera konstientea izan gabe ere, txikiaren ikuspuntutik, zarraren ikuspuntura joan da, ez? Ibai Ertzegi Ipuinetik aio gozera, bide hori egin du. Eta orduan, bai, ez dakit azkenean, kapitain zahar horren ahotsak ematen dion horrelako esperientziaren, ez dakit, ez? Izan dezake liburuak igual zentzu hori, ez? Begira zer gerta daiteke bizitzan eta nolako bueltak ematen dituen eta, ez? Badago hor nola baiteko, ahots hori gustatu zait ere lantzeaz.